Nafarroak 20 ditu gaur, asteartea da, honako albiste hauek utzi dizkigu egunak. Nafarroak pentsioak kudeatzeko eskumena izan dezala eskatu dute Geroa Baik eta EH Bilduk. Belateko lanek irauten duten bitartean nazioarteko kamioiak debekatzea eskatu dute berriz ere Nazional 121 errepidea pasatzen dituen herrietako alkateek. Beste hezkuntza eredu bat aldarrikatzeko ikasle greba izanen da bihar asteazkena erdi mailako ikastetxeetan. Nafarroako parlamentuak Cristina Lainez, David Anaut, Itziar Diez de Ultzurrun eta Carlos Pikabea hautatu ditu Euskararen Nafar Kontseiluko kide. Enpleguan inpaktu zuzena duten Nafar Lansararen programek 4.800 pertsonari lana eman zioten 2017an. Iruñako udalak oinarrizko arreta emateko eredu berri bat ezarriko du auzo unitateetan. Euskara Bidearen aurrekontua 2,8 milioitik 6,9 pasada legealdia hasi zenetik. Albisteekin hasteko asteburuan pentsio duinen alde izandako manifestazio jendetsuaren ondotik Nafarroak pentsioak kudeatzeko eskumena izan dezala eskatu dute Geroa Baik eta EH Bilduk. Nafarroak pentsioak kudeatzeko eskumena izan dezan exigitu dute Geroa Baik eta EH Bilduk asteburuko manifestazio jendetsuaren ostean. Nafarroak kudeaketaz badakiela azpimarratu du Koldo Martínez Geroa Baiko parlamentariak. Hala, Nafarroak pentsioak osatzeko egindako urratsak hartu ditu hizpide. Testuinguru honetan aldarri argia, Nafarroak pentsioak kudeatzeko eskumena izan dezala. 0,8 igoera onartezina da EH Bilduren aburuz, horregatik burujabetzaren alde egin du koalizioak. Laukoa osatzen dutenen gainontzekoek ere mobilizazioak izan dituzte hizpide, ahal duguk adierazi du pentsioak igotzaren kontra egon direnak ere manifestazioan izan zirela UPN-eri erreferentzia eginez. Ezkerrak ere mobilizazioak laudatu ditu eta bai PSOEren baita PPren erreformak berraztertu behar direla azpimarratu du. Oposizioko alderdien artean gehiengoak pentsioa altugoen aldeko aldarria babestu du. PSNek pentsioa kontsumo prezio indizearen arabera igo beharko liratekela aipatu du. Maria Txibiteren aburuz, igoera xur hori ezin da baimendu. UPNek aldiz esan du zenbaiten neurri krisi ekonomikoaren garaian hartutakoak direla, baina hazkunde ekonomikoa gerikoa dela eta beraz pentsioei buruz ere solas egiteko unea dela. Peperi dagokionez ez ditu mobilizazioak goraipatu, baina errespetu eskatu du kalera atera ziren horientzat eta Espainiako gobernu zentrala pentsioen igoera posible ote litzateken aztertzen ari dela esan du. Nazional 121 errepideko Belate eta Almandozko tuneletan lana egingo dituzte datozen hilabetetan eta horren ondorioz ibilgailuak Belateko mendatetik desbideratzea aurreikusi dute. Baina errepideak zeharkatzen dituen herrietako alkateek eta kamioilarien sektoreak ez datoz bat antolaketarekin. Hori salatzeko gaur arratsaldeko 6:00 Arraizko Betatan errepidea moztu egingo dute ordura ordenez. Nazional 121 errepide inguruko alkateek bilera izan zuten martxoaren 19an, astelehen goizean, hau da atzo, Manu Ayardi Nafarroako gobernuko lehendakari ordearekin eta bere eskaria argia azaldu zioten. Maiatza bukaeran hasiko diren Belate eta Almandozko tunelen egokitzapen lanek irauten duten 7 hilabetetan nazioarteko bidea egiten duten kamioiak errepide horretatik ibiltzea debekatzea. Manu Ayardi presidente ordeak aldiz uste du Belateko errepide zaharrean inbertitzeko asmoa duten 1,5 milioi euroekin eta foruzaingoaren presentzia areagotuz eskaini dezaketen segurtasun maila arrazoizkoa dela. Horregatik gobernuak debekua baino nahiago du nazioarteko garraioko kamioiei bertze bideak erabiltzeko aholkua ematea bertzerik ez. Ayardirekin bildu ondotik beraien iritzia eman zuten inguruko alkatek. Joseba Otondo Baztango alkateak aipatu zuen zentzuzkoena nazioarteko garraioan dabiltzen kamioiak bertze errepide batzuetara bideatzea
izango litzateke. Olabeko bizilagunek 3 egunez eta 24 orduz grabatu dute errepidea eta irudien arabera egunero 3.900 kamioi pasatzen dira. 2007an egunero 2.600 igarotzen zirela dio Nafarroako gobernuak, beraz 123 igo da kopuru azken urteetan. Azken 4 hilabeteetan 14 istripu izan dira 5 hildako eta 5 zauritu larrirekin. Denbora berean A15 errepidean 3 istripu arin bertzerik ez dire izan. Gainera, Belateko tunelen lanak egiten dituzten bitartean, Gipuzkoan ere San Lorenzoko tunela moldatzeko asmoa dute. Hortaz, alkateen ustez, 2 administrazioetako batek lanak gibeleratu beharko lituzke. Egoera hau salatzeko lehen mobilizazioa gaur bertan izanen da arratsaldeko 6:30 Arraizko bentatan eta ordu laurden batez itxiko dute trafikoa. Eta hezkuntza beste hezkuntza eredu bat aldarrikatzeko ikasle greba eginen dute bihar asteazkena erdi mailako ikastetxeetan. Euskal Herriko langile klasearen beharretara eraikitako hizkuntza baten aldeko ikasle greba izanen da bihar erdi mailako ikastetxeetan. Euskal Herriko ikastetxe ezberdinetan dauden problematika ezberdinei erantzunak emateko burutzen ari diren dinamika eta borrokak izanen dituzte hizpide. Iruñan eguerdiko 12etan izanen da manifestazioa. Ikasle abertzalearen oharrak dio langile klasearen izerdiarekin aberasten jarraitzeko eta aberastasun hau etengabe handitzeko beharrezkoak dituen pertsonak eta pertsona ereduak sortzeko tresna bat dela burgesiarentzat hezkuntza. Ikastetxe ezberdinetan ematen ari diren dinamikak barne bilduz, martxoaren 21 kalera irten eta hau ez dela gure hezkuntza aldarrikatzera deia egin du ikasle abertzaleakek. Martxoaren 21 aurrera ere hezkuntza kapitalista borrokatzen jarraituko dutela ikastetxez ikastetxe ziurtatu dute botere burgesaren euskarri diren adierazle oro gure antolakuntza eta botere propioaren bitartez konfrontatuz. Batez ere ikasturte amaieran deitu diren errebalidak DBH laukoek maiatzaren 7tik 18 eta DBH bikoak maiatzaren 8tik maiatzaren 16 direla eta lomceri ezetz esateko egunero izango da bihar emango ditugun planto dinamika basiboak indartu eta hezkuntza komunitate osoari hauek babestu eta indartzeko deia egitearekin batera. Txikitatik, erakusten dizkigute soldatapeko lan ezberdinak. Askotan gainera, anitan zer izan nahi dugun galdetuz. Ikasleok lortzen ditugun gaitasunak etengabe merkatuaren beharren arabera aldatzen doaz. Aldaketa hauek, hezkuntza erreforma, dekretu eta estrategia forman egikaritzen direlarik. Egun adibidez, enpresetatik talde lanaren garrantzia azpimarratzen ari dira. Hori dela eta, gure ikastetxeetan, proiektuek eta talde lanek protagonismo handia hartu dute. Beste funtzioari dagokionez, klasean jasotzen dugun ideia bombardeak eta horretan, ez digute zehatz mehatz esango. Sistema kapitalista, sistemarik zintzoena eta hoberena da. Naiz eta ekonomia testu liburu batzuk afirmazio konkretu horretatik oso urruti ez dabiltzan. Baina adibidez, matematikako klaseko buruketetan iratik 5 erosten dituela eta horietatik 2 saltzen dituela azaltzen digute. Gure bizitzaren logika edo ulerkerak merkatuaren existentzian harremantzeko aukera bakar modura ulertaraziz. Ez da kasualitatea ere eskolan erabakitzko gaitasun antzua izatea ikasleok. Noiz galdetu digute EH-ko lanak egin nahi ditugun, azterketak egin nahi ditugun, edo zein edukien ba nahi dugun. Honek atzetik interes ezkutu bat du, gure egunerokotasuna sumiso izatean normalizatuz. Motzean esan da, bizitzan zehar aurkituko garen zapalkuntzak egoerak normalizatzeko lan handia egiten du eskolak. Honen aurrean ordea guk zer egin dezakegu? Martxoaren 21 ikasle greba nazionala dugu. Hau ez dela gure hezkuntza salatzeko, eta hezkuntza sistema zein sistema kapitalistaren gaindipenaren alde borrokan ari garela 4 haizetara zabaltzeko. Intsumitu irauli, gure eraiki. M21 ikasleok greba. Eta Nafarroako parlamentua Cristina Lainez, David Arnaut, Itziar Diez de Utzurrun eta Carlos Picabea hautatu ditu Euskararen Nafar Kontseiluko kide. Parlamentuko osoko bilkurak Cristina Lainez, David Arnaut, Itziar Diez de Utzurrun eta Carlos Picabea hautatu ditu Euskararen Nafar Kontseiluko kide.
Cristina Lainez, David Anaut eta Itziar Diez de Ultzurrun, geroa bai EH Bildu Podemos aldugu eta Izquierda Ezkerra proposatu dituzte eta bakoitzak 25 boto jaso ditu. Carlos Picabea UPN proposatu du eta 15 boto jaso ditu. 9 boto zuri erregistratu dira PSN eta PPren boto kopuruekin bat datozenak. Txarteleen bidezko bozketa sekretuaren bitartez eginda hautaketa eta parlamentario bakoitzak 3 hautagai hautatzeko aukera izan du, baita ordezkoak ere. Ordezkoak Mikel Aramburu Berguak, Koldo Pla Larramendi, Bakartxo Ruiz Jaso, geroa bai EH Bildu Podemos aldugu eta Izquierda Ezkerrakoak eta Iñaki Iriarte López UPNekoak dira. Mahaiak egindako azken bilkuran, martxoaren 12an, erabaki zuenaren arabera, datorren astelehenetik aurrera prozedura berri irekiko da, kontseilu honetan Nafarroako parlamentuari hautatzea dagokion 5. kidearen hautaketarako. Euskararen Nafar kontseilu berriko lehendakaria herritarrekiko eta erakundekiko harremanetarako kontseilaria da, eta lehendakari ordea Euskara Bideako zuzendaria. Kontseilua aholkaritza esparrura pasada, Euskararen sustapenerako politika publikoen partaidetza sozial iraunkorrerako tresna izatea da bere funtzioa eta horretarako Euskara Bideak babes eta laguntza administratibo eskaintzen dio. Erregulazio berriak gainera bere jardueraren gardentasuna eta bere lanaren zabaltze soziala bermatzen du. Honela, Euskararen Nafar kontseilua bermatua dago bere urteko memoria eta burututako ikerketa zein proposamenak kontsulta publikora bideratzea. Eta albiste gehiago utzi dizkigu gaurko egunak, enpleguan inpaktu zuzena duten Nafar Lansarearen programek 4.800 pertsonari eman zioten lana 2017an. Nafar Lansareak enpleguan inpaktu zuzena duten programen bitartez 4.774 lanpostu sustatzen lagundu zuen 2017an. Zehatzago esan da lagundutako 1.776 enplegu eremu pribatukoak dira eta 2.998 enplegu zentro bereziak laneratzeko enpresak eta tailer eskolak gisako toki erakundeei, naiz laneratze eta prestakuntza erakundeei lotutakoak dira. Halaber, Nafar Lansareak 22.157 plaza estali zituen prestakuntza ekintzetan, presentzialetan naiz online egindakoetan. Orientazioaren arloan informazio eta orientazio zerbitzuak eskaini zizkien 57.371 pertsonari aurreko urtea baino 1.800 pertsona gutxiagori. Ekintzailetzaren arloan 850 pertsonak autonomo egiteari eta kontziliazioari zuzendutako laguntza jaso zituzten 2016an baino 2 aldiz gehiagok. Eta 1.800 pertsona inguru aholko aritza jaso zuten ekintzailetza sareari esker. Gainera, Nafar Lansareak krisiaren aurretik baino lanpostu eskaintza gehiago kudeatu zituen 2017an, guztira 4.873 eskaintza eta 7.611 lanpostu, 2016an baino 830 gehiago. Jardueraren hobekuntza hori estatu mailan nabarmendu da Laparraren hitzetan. Baita zerbitzua jasotzen dituzten herritarren eta enpresen artean ere, Nafar Lansareari 7,5 eta 8 puntuko bataz besteko kalifikazioak eman baitizkiote urren ez urren. Eta Iruñako udalak oinarrizko arreta emateko eredu berri bat ezarriko du auzo unitateetan. Iruñeko udalak Milagrosako eta Txantrako auzo unitateetan abiatutako esperientzia pilotua ebaluatu du udalaren gizarte zerbitzuetan oinarrizko arreta emateko eredu aldatze xede hartuta. Itxaron zerrendak eta denbora murriztu eta arreta kopuruak zein hartatutako pertsonen kopurua igo izan direnez, eredu berria gainontzeko auzo unitateetan ezarriko da. Auzo unitateek ematen duten oinarrizko arretak 4 programa ditu ardatz. Harrerakoa, haur eta familiena, autonomiakoa eta gizarteratzekoa. Eredu berriak zerbitzuen barne antolakuntza berregituratu nahi du, herritarrei emandako arreta hobea eta eraginkorrakoa izan dadin. Gizarte ekintzako zinegotzi ordezkari Edurne Eginok, alorreko zuzenari Marisol de la Navak eta programen arduradun Jesus Labargak, Maite Garziak eta Marijose Galarrek aurkeztu dute gizarte zerbitzuetan oinarrizko arreta emateko eredu berriaren ebaluazioa. Eredu hori 2017an Milagrosako eta Txantrako auzo unitateetan proiektu pilotu gisa ezarri ostean. Eta gaurko albisteekin bukatzeko Euskara Bidearen aurrekontua 2,8 milioitik 6,9 pasada legealdia hasi zenetik. Horri esker hedabideen, euskaltegien elkarteen eta tokiko entitateen laguntzak handitu dituzte.
Euskarabideko zuzendari kudeatzaile Mikel Arregik azaldu duenez, Euskarabideak 2018tik hona aurrekontuan gozatu den hazkundeari esker berreskuratu ahal izan dira euskararen irakaskuntzarako zein erabilpen sozialerako oso garrantzitsuak diren laguntzak, esaterako hedabideena, ekimen sozialetako elkartena, euskaltegiena eta euskarazko planak dituzten toki erakundeena. Esate baterako egun euskaltegiek 250.000 euroko laguntza dutela eta 2018an ez zuten bat ere. Arregiren iduriko aurrekontuaren hazkundeak halaber, ahalbidetu du behar bezalako erantzuna emate euskararen legeak ezartzen dituen konpromisoei eta modu horretan aurrera egite herritar guztien hizkuntza eskubidekiko errespetuan. Arregik, Ana Oio kontseilariarekin batera egin du agerraldia Euskarabidearen azken 3 urteotako ibilbidearen balorazioa egiteko. Euskararen plan estrategikoaren garrantzia nabarmendu du. Agerraldi horretan berean Ana Oio kontseilariak azaldu du Euskarabideak egun dituen 3 egoitzak bakar batean batuko dituztela, orain arte kiroletxea izandakoan hain zuzen ere. Goazen orain eguraldiaren iragarpena zeiten ikustera. Zerua lainotsu edo oso lainotsu egongo da, zaparrada txiki ertaina botako ditu zenbait tokitan trumoitsuak eta txingorrarekin. Elurkota 100-300 metro ingurura egongo da, ekaizgunetan beherago egon daiteke. Eguerdi partean 400-600 metrora igoko da eta egunaren bukaeran 200-400 metrora jaitsiko da berriro. Ipar osagaiko haize ahul bizia ibiliko da bolada gogorrekin. Temperatura gutxi edo nahiko jaitsiko da, izotz txiki egingo du. Asteazkenean zerua lainotsu edo oso lainotsu egongo da eta arratsaldean lainoak gutxitu egingo dira. Prezipitazio txiki egingo du han-hemenka batez ere egunaren lehenbiziko zatian. Elurkota 200-400 metro inguruan egongo da, eguerditik aintzinera 400-600 metrora igoko da. Ipar osagaiko haize ahul bizia ibiliko da bolada gogorrekin. Eguna bukaeran haizeak indarra galduko du, temperaturan aldaketarik ez izotz txiki egingo du. Martxoak 20 asteartea goazen egunak utzezkun albisten errepaso egitera titularrekin. Nafarroak pentsioak kudeatzeko eskumena izan dezala eskatu dute Geroa Baik eta EH Bilduk. Belateko lanek irauten duten bitartean nazioarteko kamioiak debekatzea eskatu dute berriz ere Nazional 121 errepidea pasatzen dituen herrietako alkateek. Beste hezkuntza eredu bat aldarrikatzeko ikasle greba izanen da bihar asteazkena erdi mailako ikastetxeetan. Nafarroako parlamentuak Cristina Lainez, David Anaut, Itziar Diez de Ultzurrun eta Carlos Pikabea hautatu ditu Euskararen Nafar Kontseiluko kide. Enpleguan inpaktu zuzena duten Nafar Lansararen programek 4.800 pertsonari lana eman zioten 2017an. Iruñako udalak oinarrizko arreta emateko eredu berri bat ezarriko du auzo unitateetan. Euskarabidearen aurrekontua 2,8 milioitik 6,9 pasada legealdia hasi zenetik. Eta hausi izan dena gaurkoz, bertzerik ez, mi esker zuen arretagatik eta astearte una izan. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.